Egunon, dagoeneko bakoitza daukazue zuen krokiz eginda, taldean krokiz bat eginda, zuek eraikiko duzuen diseinua erabakita daukazue, eta orain saiatuko garena egiten da garbira pasatzen. Horretarako prestatuko dizuet, hau da bideo tutorial bat, jarraitu barko dituzue nik egindako pausuak eta egingo duzue nik egindako diseinua, horrelako diseinu bat. Zuek gero praktika apur batekin, saiatuko zarete taldean zuen diseinua egiten. Orduan, hasteko nola egingo dugu, nik badaukat ja hemen diseinu hau garbira pasatuta, orduan, erakutsiko dizuet nola egin dudan. Hemen, horretarako erabiliko dugu SketchUp erraminta, zuek deskargatu alduzue Googleeko erraminta bada, orduan SketchUp Make hau deskargatu alduzue doan, eta zuen ordenagailuetan, klaseko ordenagailuetan badaukazue ja instalatuta. Orduan, ematerakoan agertuko zaizue pantaila hau, eta hemen dituzue plantilla ezberdinak. Guk beti milimetrotan egingo dugu lan, daude aukera ezberdinak, kotak eta agertzen dira modu ezberdinean, nahi baduzue, plantilla de diseño, hau erabili aldugu, construcción, edo, badaude bestela trabajo de carpintería, milimetrotan. Adibidez, beti milimetrotan, eta, honekin, kotak eta agertuko zaizkizu, politago, Badago beste aukera bat, dala impresión 3D, igual guretzako egokiagoa, baina agertzen dira desimal kotetan, agertzen dira neurrietan, agertzen dira desimal pila bat. Orduan, hau aukeratuko dugu, eta hemen empezar a utilizar SketchUp. Hemen daukazue SketchUp, hemen dago herramienta bat, nueva versión, bardin da, hemen dituzue koloreak, agian hau guztia ezaizu agertuko, baina, garrantzitsuena hemengo hau da, nahi baduzue hau agertzen bazaizue kendu, eta hemen izango dituzue herramienta guztiak. Ez badira agertzen hemen, herramientas, barra de herramientas ustetasela. Hemen agertzen zaizue conjunto grande de herramientas dela hemengo hau. Eta hemen daude gehien bat erabiliko ditugun herramienta guztiak eta gehiago. Orduan, hemen ikusten duzue da herramienta bat 3 dimentsiotan lan egiteko. Baina guk kasu honetan egingo dugu planoan. Planoan lan egingo dugu, orduan bakarrik 2 dimentsiotan, X eta Y, hauetan. Orduan, horrela ikusteko erabiliko dugu kamera, vista estandar, eta arriba, hau da goitik ikusteko. Goitik ikusiko duzu, eta ardatz hauek, guk erabiliko ditugu, bistak, 3 bistak banantzeko. Hemen egingo dugu aurreko bista, hemen eskerreko bista, eta hemen goiko bista. Orduan, nondik hasi naiz ni? Nelengo medir herramienta honekin egin dudana da gida batzuk, nondik hasi bistak. Orduan, pixkat margena izteko bista batetik bestera, esan dut emetik, norantza, onantza, zenbat, itxiko ditut adibidez 10 milimetro, sentimetro bat. Edo, nahi baduzu pixkat gehiago, 20 milimetro. Hemen ikusten duzu egin dudana da, idazten dudanean, hemen, behan, hemen, idatziko dit. Hain ikusten duzu hemen agertzen da neurria, emetik honako neurria, ematen modu tornan eskertara, da idazten du teklatuan 20, 2, 0, eta enterri eman. Eta hor, markatu dit punto bat. Hasierako punto bat. Batzutan, honela egiten baduzue, hobeto. Horrela, puntoa beharrean, erdiko puntotik barik barra hau, hartzen duzu horrela, emetik ona, eta markatuko dizue, gida bat bezala. Hau benetan, gure marrazkian ez da existitzen. Beste aldera berdin egingo dugu, hobeto, hemengo emetik adibidez 20ra, berak ja aukeratzen dit, eta emetik ere 20ra, batzutan laguntza bezala, Orduan nire bizta egongo da bat hemen, beste hemen, eta beste hemen. Hemen
soberan ukingo dut, bai? Orduan nondik hasi, hemen ikusten baduzue, hasi naiteke adibidez emetik, edo emetik, bai? Isak egiten, hemen dago nire diseinu egin dut 80 milimetrora, orduan adibidez hasiko naiz punto honetatik, aukera ezberdina daude, baina adibidez punto honetatik, emetik 80ra esan dut, neurtzeko tresnarekin 80 markatzen dut, eta hemen egiten dit hasierako puntua. Orduan, egingo ditun delengo zutabeak. Zutabeak hauek, ikusten duzu daukat nirean adibidez 1, 2, 3, 4 eta 5 zatitan, orduan egingo dut kubo bat, hau izango da 40 bider 5, 40 bider 50 kubo bat. Orduan, nahi baduzue kubo erabili beran errezago marra ikusten baduzue, marra hau izango da 40koa, 40, gorantza 50, eskerrera 40 berriz ere, eta berutz 40. Ikusten duzu markatzen ditau beteta gongo balitz bezala, gero kenduko dugu, eta hemen isa, eta isa. Dau izango da zutabearen zati bat, eta hemengo hau aukeratu, herramienta honekin aukeratzen duzu hori, suprimir. Eta honekin, suprimir. Eskumako botoiarekin ere egin aldate daiteke. Borrar, bestela, suprimir tekla sakatu. Orduen hau adibidez, errazteko egin dezaket talde bat izango balitz bezala. Ikusten duzu aukeratzen dut, klikatu eta arrastratu, aukeratzen dut, eskumako botoia eta krear grupo. Zetarako, dena batera manejatzeko. Ikusten duzu daudela, honelako 1, 2, 3, 4, 5. Orduan errepikatuko dut 5 aldiz. Aukeratzen dut talde hau, mover erramienta erabiltzen agertzen dut, eta ikusten duzu honekin egiten dudana da mugitu. Baina badago aukera bat bikoizteko. Orduan, kontrol ematen baduzu ikusten duzue ikurrean plus bat agertzen dela. Orduan, nondik punto hau hartzen dut, kontrol onarte. Eta zen bat daude, egin dut bat, 4 aldiz egin behar dut, beste 3. Orduan egin dut bat, kopiatu dut 4 aldiz. Hemen ere, egin alduzue zutabea dago eginda, zutabe bat tekin egin dezaket grupo bat. Eta talde hau aukeratuta daukadanean, egin dezaket berdina. Mover erraminta, kontrol tekla, eta hemen kontua da, punto hau, zenbat mugitu behar dut, nun jarri behar dut. Orduan, hau ikusten duzue, emetik punto honetatik, daude 40, gehi 120, 200 milimetro. Emetik ona mugituko dut, kopiatuko dut, eta jartzen badiot 200, hor jartzen ditu, bere tokian. Beste bat egin dezaket, hemengo hau. Orduan, hasten banaiz, hemen daude 80, 25, eta 80, 25, 80, 25. Orduan, egiten dut kubo bat, berdin, hemetik hasita, 80, punto honetara arte daude, 80 jartzen du behan, 25, beruntz, eta honela. Marra hau ere egingo dut berriro, eta berriz ere, klikatu eta ezabatu. Ze hau azkenean honek holako bakoitza izango da tutu bat, paperezko tutu bat, eta
paperezko tutu bat, eta ez dago barrutik ezer. Hau goikoa kartoia izango da, baina, bueno, gero beste biztetan hobeto ikusiko da. Orduan, egin dezaket berdina, hau aukeratu, bai, aukeratzen baduzu horrela, talde aukeratzen du, orduan egingo dugu hau, gehiago nahi baduzu aukeratu, kontrol, eta aukeratu nahi duzuena. Eta hor, eskomako botoian, crear grupo, ja sortu dit talde hau, eta hau egingo dut ere, aukeratuta daukazuela, mugitu. Kontrol tekla, eta hartzen dut hemetik, eta kopiatzen dut. Kopiatu aldut berriro, baina mugituko ditona, orduan, egingo du berriz, kontrol tekla sakatu, ona, eta kontrol tekla sakatu, eta ona. Bai, orduan, hau izango da aurretik ikusita, bai, hau izango da errepidea, eta guzti honek errefortzuak, zutabeak eta errefortzuak. Ze falta zain nire diseinuan? Tiranteak. Orduan, hartzen dut, hemetik, ona. Eta hortik, punto medio, bai, joate mazarete hor ikusten, laguntzen dizue, punto medio, bai, hor erdiko puntuan. Erraminta kentzeko, eskape, sakatu, hemetik ona, hemendik ona, hemendik erdiko puntora, eskape, eta hemetik erdiko puntora, hemetik ona, hemetik ona. Bai. Bardin egingo dut goiko biztanekin. Baina lehengo ondo ikusteko egingo dut hau, karratu. Bai? Orduan, punto honetatik hasita, punto honetatik, onarte batzutan laguntzen du, orain ez, baina, bueno, badakigu subia guztira 400 da, orduan, jazten du 400, enter. Beruntz, zabalera ez dakit zenbatekoa jarri dudan, zabalera hau, eta hau berdina da, orduan, 20, 60, 20, 100koa. Eje berde, 100. Onarte, 100, eta 100. Bai? Gero hemen, ikusiko dira, zutabeak. Puntu honetatik, ona, ikusten duzu laguntzen ditan larista, 40 milimetro, hemetik, harriko dut, 20 milimetrora, uste zera zutabeak, hemetik ona, eta hau da, zutabe bat, goitik ikusita, hau goitik ikusita. Eta honi, kenduko diot, barrukoa, zutabea, bai, hau ondo dago, hau kartoia izango da goitik ikusita, zutabea goitik ikusita, bai, ikusten dira bakarrik tutuak. Hau egin dezaket kopiatu eta bar, baina, bueno, egin alda ere barriro, bai, nahiko erraz egiten da, 40, eta 20. Isa, eta borratu, aukeratu, eta borratu. Orduan, beste zutabea, 20, 40, horrela, eta beste zutabea, 20, eta isak. Ezabatu,
bai, ikusten duzuen nik ditudan emetik 40ko zabalera dute, da emetik 20koa nik ditudan zutabeak, bai. Hemen ze falta zait? Ba, tirante hauek ere ikusiko direla, bai, eta nun jarriko ditut, bai, izan zitekeen eskina honetan, baina nik erabaki dut jartzea hemen. Bai, orduan tirantea goitik ikusita, ba, hemen punto medio, zuma egiteko aurrera atzera, bai, arratoiarekin, bai, egin alduzue, aurrera eta atzera. Bai. Hemetik ona, arratoiaren ruleta horrekin aurrera atzera. Bestela hemen daukazue, bai, zoom, bai, acercar o alejar. Bai. Egiten baduzue, hau daukazue, klik eginda aurre gorantz handitu egiten da berantz txikitu. Bai, herramienta honekin. Bai, hori ez dizuet esan, igual lehenago esan behar nizuen. Bai, hemen, punto medio, holako zerbait da, goitik ikusita, bai, hemen tirante hauek. Horrela. Eta albotik, ba hemen egingo ditugu zutabeak, direla 20ko zabalera dute, 50 idatzi egingo dut, bestela ez dit hartzen ondo. Eta horrela. Bai, hau pazientzia buru batekin. Kentzen dut hau. Eta egingo dut berdina. Hau aukeratu, eskumako botoiarekin crear grupo. Eta mover control sakatu, ikusten duzu plusa berriz ere. Ematen diotor. Eta gora. Eta zenbat aldiz? Ba, 4 aldiz. Bai? Ikusten duzu zutabea. Berriro, zutabe hartuko dut. Control C. Control C, perdatu. Ez grupo A. El grupo. Control. Eta mugitu. Nola arte mugituko dut, ba, zabalera guztiraz bada, ba, 80 milimetro. Bai? Eta hemen, bueno, hau albotik ikusita, errepidea, 25era, holako zerbait. Bai? Eta hemen ere egingo diot honek aukeratu. Jesus. Bueno, ez dit aukeratzen. Bueno, egingo du berriro. Errezagoa data. Goian, egingo diot ere errefortzu bat tutuekin. 25era. Horrela. Bai? Kentzen diot hau. Adierazteko ez dagoela beteta. Bai, bakarri direla tutuak. Eta horrela ja, ba, nahiko ondo ikusten da nire zubia. Zuena gero hau behin praktikatuta, bakoitzak egin barko du bere zubia. Eta adierazteko neurri esanguratsuena, ba, erabiltzen dugu erraminta hau, kota erraminta. Bai, akotazion. Bai? Orduan, nondik nora? Ba, adibidez, bueno, ba, luzera osoa egin alduten metikona, 40 milimetro, altuera, bueno, egin dut emetikona, zenbateko altuera du. 25koa. Emetikona, klik, 25koa ere. Eta emetik gorarte, emetik gorarte, bueno, horrela, emetik ona, klik, eta nun kokatuko dut, hor. Baita ere,
Bueno, hemen jarri aldituzue kotak, baina igual hobeto ez nahazteko, hemen metik ona, ez da oso ondo ikusten, metik ona, adibidez, metik ona, eta hemendik ona. Eta falta zaiz zabalera hau, igual hemen, hemendik ona, 20, hemendik ona, 20, ez da oso ondo ikusten, baina, bueno, gero ampliatzen baduzu bai, eta hemendik ona, 100. Eta honekin ja bukatzen dugu, bai? Behin hau bukatzen duzuenean, bakoitzak bere lana, entregatu Classroometik, hemen guardar como egin, gorde, bai, zuen ordenagailuan, krokiza eta zuen izena, bai, krokiza, gaizka adibidez, eta gero entregatzen duzue, bai? Eta hurrengo lana izango da, zuen proiektua ere sketchapen egitea. Espero du gustatu izana, eta honekin bukatzen du.